Ohituta gaude, baina ondo pentsatuta zerbait entxufatu eta hortik irteten den energiak dena delako aparailua martxan jartzea harrigarria da, baietz. Gaur argindar hori nondik datorren eta sare elektrikoetan nola mugitzen den ezagutzen saiatuko gara. Izan ere, aldaketatxoak datoz sare horietan. Zer aldaketa? Horretarako telebista piztu beharko duzu. Gure etxeetara elektrizitatea ekartzen duen sare elektrikoan iraultza txiki bat ari da gertatzen. Eta gaur hori azaltzen saiatuko gara, baina aurretik komeni da zenbait kontzeptu argi izatea. Entxufe bat sartu edo etengailu bat aktibatzean, bonbilak piztu edo etxetresna elektrikoak martxan jartzen dituen korronte elektrikoari bide ematen diogu. Korronte hori elektroi fluxu bat besterik ez da, material eroale baten bidez iristen dena, kasu honetan kobrezko ariaren bidez. Antzeko zerbait gertatzen da iturri bat ireki eta ura irteten hasten denean. Ur korrontea hodietatik igarotzen da. Bi fenomenoak antzekoak dira, beraz, uraren adibideak balio dezake elektrizitatearen funtzionamendua ulertzeko. Presa bat ur edukiontzi erraldoi bat da. Tanke horretako urak puntu altuenaren eta baxuenaren artean jasaten duen presio diferentziaren baliokidea elektrizitatean potentzial diferentzia da. Hau da, tentsio elektrikoa. Demagun urtantak karga elektrikoa osatzen duten elektroi taldeak direla. Kulombio deituko diegu. Presa irekitzen badugu, ura erortzen hasiko da. Segundoko erortzen den ur kantitatea emaria da. Elektrizitatearen kasuan, segundoko puntu batetik pasatzen den kulombio kopurua intentsitatea da, eta amperetan neurtzen da. Uraren indarra emariaren eta presioaren araberakoa izango da. Hau da, lortzen den potentzia elektrikoa, intentsitate edo korrontearen eta tentsioaren araberakoa izango da. Eneko Unamuno Ruiz Mondragon Unibertsitateko ikertzailea da. Sare elektrikoak errealitate berrira nola egokitu, horixe da bere ikerketa gaia. Gaur egungo sare elektrikoak 19. mendean sortu zirenen oso antzekoak dira, baina azken 20 urteotan abiada bizian ari dira aldatzen. Norantz, horixe galdetuko diogu Enekori. Ura banatzeko sarearen metafora edo irudia erabili dugu, eta ez dakit elektrizitatea banatzen duen sarearekin antzik duen. Konparatzerik badago bi sareak. Bai, askotan uraren saria erabiltzen da sare elektrikuen analogia bat bezala, ez? Azkenean ondo etortzen da, uraren fluxu hori imaginatzea, ez? Nola daren tuberia handiago batzuk, beste txikiago batzuk, nola ura metatzen dan urmaeletan, eta gero ur hori kontsumo puntutara inoaltzen zaigun gure etxera, ez? Eta ordan analogia hori ondo etortzen da, hori fluxu horiek ikuskatzeko, eta benetan berdintasun antzekotasun asko dauzka. Bai, baina ez dira berdinak, ez? Ez, analogia... Ze alde dago, bien bai, artean. Analogia guztien moduan da, ez? Azkenian ez die guzti zehatzak. Ura kontsumitu alizateko lehenengo metatua izan behar da, nonbaiten egon behar da, ez? Momentu hortan, baina guk ura ez dugu sortzen bapatian, ez da? En cambio, sare elektrikotan, gutako norbaitek energia hori kontsumitzen da benian, momentu horretan zehazki energia hori nonbaiten sortu egin behar da. Oreka hori beteko ez balitz, gure sistemaren egonkortasuna nolabait kolokan jarriko litzake. Gure gaurko hipotesia da sare elektrikoak aldatzen ari direla. Bai, kontutan izan behar dugu, azkenengo urtetan sare elektrikoek ez dabela apenas
aldaketa nabarmenik jasan, aldaketa asko jasan dituzte, baina ez oso nabarmenak, eta azkenengo 20 urteetan sekulako paradigma aldaketa egoten ari da. Orduan, pasatu gara, zentral oso handitatik, energia iturri konbentzionaletatik eta esan digun fiabletatik, zentral txiki hauetara, energia berriztagarrietan oinarrituetakoetara, eta gainera horrek ez daudena bakarrik planta edo sistema oso handitan konektatuta sarera, baizik eta baita sistema oso txiki eta geografikamente dispertso darenak. Hortxe dago gakoa, ez da, energia berriztagarriak eta energia berriztagarri horiek ekoizteko moduak. Hortxe dago aldaketa. Bai, energia berriztagarriak dauka abantaila oso nagusi bat, kostiak asko jaitsi azkenengo urtietan eta horrek eragiten dago, ekonomikoki oso efizientiak izatea, nolabait esateko, baina bi arazo nagusi dakartza, ez? Bata da aldakortasuna. Guk ezin dugu jakin, edo oso zaila da jakitia, energia iturri hori nola aldatuko dan denbora. Noiz izango den eguzkia, haizea... Noiz pasatuko dan laino bat, ez? Noiz egongo dan haizea, edo itxasuan noiz egongo dien olatu handixau edo txikixabak, ez? Bigarren arazoa izango litzateke lehen esan dutena, orain arte planta oso onditan sortzen zen energia hori, eta ontsa pasatu gara planta oso txikitara. Eta horiek kudeatzea, banan oso konplexua da, eta are gehiago izango da. Energia berriztagarriak sare elektrikoan txertatzeak erronka teknologiko handiak planteatzen ditu, eta ez sarearen operadorearentzat bakarrik. Aerosorgailuek esaterako ezaugarri jakin batzuk izan behar dituzte sare elektrikoaren eskakizunetara egokitzeko. Izan ere, sare elektrikoan tentsio aldaketak gerta daitezke eta aerosorgailuaren integritatea arriskuan jarri. Duela gutxira arte, bapateko tentsio igoera bat edo erorketa bat gertatzen zenean, aerosorgailuak saretik deskonektatzen ziren haien burua babesteko. Baina horrek domino efektu bat sor zezakeen generazio sistema asko aldi berean deskonektatzea eta okerrenean jarrita itzalaldi bat eragitea. Gaur egun sare elektrikoen operadoreek ez dute hori baimentzen. Sareko tentsioak, azken finean, aldaketa batzuk jasan ditzake, bai gorantza eta bai berantza, orokorrean berantza gehiago izaten dira gorantza baino, baina aldaketa horien aurrean zein erantzun eman behar duten espezifikatzen dute, bai? Orokorrean beti izaten da, sareari tentsio hori egonkortzen laguntzen saiatzea, eta noski hori egin behar baldin baduzu, ezin zara deskonektatu. Aerosorgailu baten barruan haizeak mugitzen dituen hegalen atzean, sorgailu bat, bihurgailu bat eta transformadore bat aurkitu daitezke. Mondragon Unibertsitateko ikertzaileek azken horretan eragitea erabaki dute aerosorgailuen fabrikatzaileei sare elektrikoaren eskakizunetara egokitzen laguntzeko. Transformadoreei elektronika txertatzea pentsatu dute, nolabaiteko adimena gehitzea. Oroar, elektrizitatea garraiatzeko tentsio altua behar da, tentsio ertaina distribuziorako eta tentsio baxua kontsumorako. Transformadorea da tentsio hori aldatzen duena eta horretarako barruan dituen espira kopuruarekin jokatzen du. Sareak esfortzu bat eskatzen dionean aerosorgailuari, sareko egoera ez denean egokiena, guk aldatzen diogu espira kopurua. Etengailu batzuk gehitu dizkiogu transformadoreari eta espira kopurua aldatuta transformazio erlazioa aldatzeko gaitasuna ematen diogu. Demagun bizikletan ibiltzen goazela eta aldapa bat igo behar dugula. Zer egin beharko genuke gure abiadura mantentzeko egiten dugun indarra edo ahalegina handitu gabe. Platera eta pinoiak aldatu noski.
Ba horixe da transformadore barruko etengailu berri horiek egiten dutena, espira kopurua aldatu, transformazio erlazioa egokitzeko. Orain arte transformadorea instalatzean erabaki behartzen espira kopurua, eta hori aldatzeko saretik deskonektatu behartzen. Teknologia berri honekin posible da aldaketa martxan egitea. Orain arteko transformadoreek ispilu jokaera bat daukate, hau da, aerosorgailua konektatuta dagoen sarean dagoen gertaera hori, ispilu batek bezala isladatzen du aerosorgailu barruan dagoen elektronika eta sare elektriko guzti horretan. Orain egiten ari garena transformadore teknologia berri honekin ari da ispilu hori pixkatxo bat opakotzea. Sarearen gora beheren aurrean aerosorgailuak babesteaz gainera, haien efizientzia handitzen du teknologia honek, denbora gehiagoz funtzionatzea ahalbidetzen baitu deskonektatu gabe. Horrez gain, sare elektrikoari ohiko tentsioa berreskuratzen laguntzen zaio. Aerosorgailuak sarearen eskakizunetara egokitzen direla ziurtatzeko, proba teknikoak egiten dituzte fabrikatzaileek. Gamesak Mondragon Goi Eskola Politeknikora jo zuen eta proba haietatik sortu zen tentsio ertaineko laborategi honen hazia. 2006tik existitzen da eta instalazio hauek 2023ko martxoan inauguratu dituzte. Mondragon Unibertsitateak arlo honetan urte luzez egindako ikerketa lanaren emaitza da. Esango nuke Europako laborategi bakarra dela tentsio ertaina aldatzeko gaitasuna duena. Gainera 20 milisegundotan aldatu dezakegu, sarearen ziklo batean. Hori da gure bereizgarria. Tentsio ertaineko laborategian, kasu errealak erreproduzitzen dituzte eremu kontrolatu batean. Proba banku honetan, aerosorgailu baten zati nagusiak irudikatzen dituzte, sorgailua, bihurgailua eta transformadorea. Entseguak egiteko, tentsio ertaineko sarean aldaketak eragiten dituzte. Esan beharrik ez dago, testu inguru honetan segurtasun neurriak zorrotz betetzea ezinbestekoa dela. Gaurkoan, Orkatz Askasibar eta Asier Torres dira segurtasun protokoloaren arduradunak. Giltzaterata. Batak aginduak irakurtzen ditu eta besteak bete egiten ditu. 5 bata sartu, zona horixan. Aerosorgailuak, material erdi eroaleak eta transformadoreak fabrikatzen dituzten 3 enpresekin aliantza bat sortu dute eta FASTA izeneko Europako proiektuan elkartu dira. Mondragon Unibertsitatea ezagutzaren transferentziaz arduratzen da. Dagoeneko ikerketaren azken fasean daude eta transformadorei adimena gehitzen dien teknologia hori Alaitz mendiko parke eolikoan probatzen ari dira. Bi arazo nagusi horretare, aldakortasuna eta eskala, nolabait esateko, ez? Energia berriztagarriak integratzen die sare elektrikoetan eskala guztietan. Eta gero dator nola kudeatzen dugun aldakortasun hori, ze soluzio daren, ez? Eta soluzio nagusienetako bat izango die energia metatze sistemak. Batzuk die tradizionalak, adibidez urmaeletan ura biltegiratzea, izango litzateke soluzioetako bat, ez? Eta gero badare teknologia berriak, nolabait aldakortasun hau kudeatzeko. Esaterako, bateriak. Bateriak die teknologia oso berri bat, azkenengo 20 urteetan sekulako edapena eta garapena jasan dituztenak, prezioak asko jaitsi die, eta horrek ahalbidetzen dute eskala guztietan baita ere aldakortasun hori kudeatzea nolabait.
Etorkizunean berriztagarriak energia iturri nagusia izatea nahi bada, ezinbestekoa izango da sortzen duten energia metatzeko sistemak garatzea. Izan ere, energia aldizka sortzen dute, eta metatzea beharrezkoa da energia eskaerari egokitzeko. Aukera asko daude, bai eskala handian, baita erabiltzaile mailan ere. Eskala handian, ponpaketa hidroelektrikoa da eraginkorrena. Sortutako energia, ura altuera handiko urtegi batera ponpatzeko erabiltzen da. Hala, urtegiak bateria handi baten funtzioa du. Energia berreskuratu nahi denean, ura askatu egiten da, eta ohiko zentral hidroelektrikoetan bezala, turbinen bidez elektrizitatea sortzen da. Antzeko funtzionamendua du aire konprimituaren bidezko energia bilketak. Ura urtegi batera igo partez, airea konprimitu egiten da eta lurpeko biltegian gordetzen da. Eskaera handitzen denean, airea askatu eta energia sorgailua mugiarazten da. Bestalde, metaketa termikoa dago. Gatzak erabiltzen dira, hala nola sodio eta potasio nitratoa, temperatura altuetan beroa kontserbatzeko. Energia behar denean, gatzetan metatutako beroa ura lurruntzeko erabiltzen da, eta lurrunak elektrizitatea sortuko duten turbinak mugiaraziko ditu. Energia beharrei azkar erantzun behar zaienean, superkondensadoreak erabiltzen dira. Energia kantitatea handia gordetzeko gai diren dispositiboak dira, eta ioietan daude oinarrituta. Baina dudarik gabe, energia metatzeko sistema ezagunenak pilak eta bateriak dira. Karga elektrikoa duten osagai kimikoetan metatzen dute energia. Baterien erantzuna azkarra da, eta beste abantaila bat da, erraz instalatu eta eskalatzen direla. Beste kontu bat, kontsumoarena da, ezta? Kontsumoa ere aldatzen ari da eta sare berri horiek kontsumo horri erantzun behar diote, ezta? Bai, azkenean dauzkagun helburu klimatiko horiek bete alizateko edo dependentzia energetikoaren helburu horiek bete alizateko, ez dugu bakarrik generazioa aldatu behar, kontsumoa ere aldatu beharra daukagu, ez? Eta hor badare aspektu klabe batzuk edo elementu klabe batzuk rol oso garrantzitsua jokatuko da. Benak, bata izango litzateke, kotxe elektrikoa. Adibidez. Beste alderdi edo sektore garrantzitsu bat eta aldaketa asko jasango dituenak, sobretodo Europa mailan izango da espazioetako berokuntza sistemak. Eta hor apustu oso handi bat ari die egiten gasesko galdara horiek bero ponpengatik ordezkatzeko. Eta elektrizitatea behar dute. Bai, orduan, bero ponpak eta kotxe elektrikoak izango die oso garrantzitsuak, baina gero egongo die baita beste karga asko oso aldakorrek izango dienak baita. Eta sarea moldatu egokituko dutenak. Bai, edo sarea egokitu beharko da, kontsumo horiek hori da. Zuek teknologian lan egiten duzu, alegia erronka teknologiko batzuk badira, aipatu duzun ekoizpen txiki guztiak sarean nola txertatu, nola lortzen ari zarete hori? Bai, gu teknologikoki zentratzen gara, bai energia berriztagarriei, bai bateriei eta bai beste elementu batzueri lotuta dauden bihurgailu elektronikotan, ez? Azken finean, bai panel fotovoltaikoak, bai errota eolikoak, bai bateriak, bai kotxe elektrikoak, bai hidrogenosko pilak, guztiak, sare elektrikora bihurgailu elektroniko bitxartez konektatzen dira. Orduan, guretako hori da funtsesko pieza bat. Eta hor zentratzen dugu gure ikerkuntza nivel edo maila ezberdin askotan, ez? Ez dakite konparazioarekin segiz txorrota fina, txorrota handiago batera egokitzeko gailuak edo diren ulertzeko. Bai, azken finean izango litzateke energiaren fluxu hori moldatzeko, handitu edo txikitzeko edo nolabait eraldatzeko erabiltzen den elementu elektroniko bat. Bai, zer da pasatzen dana? 100, 1000 horrelako elementu instalatuko bagenitu, nor arduratzen da sarearen kudeaketa egiteana? Nork emoten dutza soportea sare elektrikoa? Alegi, elementu horiek guztiak bat etor daitezen, ez da, sare handiago batean. Ez bakarrik hori, eta gabiz gainera energia konbentzionalak desplazatzen nolabait, ez? Alde batera uzten, ikatza, hori da ideia, ez da? Deskarbonizazioa. Hori da, orduan, horrek desplazatzen gabiltza, horiek soporte bat emoten sortzen sareari,
Eta orain pasatuko gara sistema batetara non berriztagarrietan oinarritutako sistemek ez duten soporte hori emoten. Orduan, gu zentratzen gara, teknologia berriak garatzen, precisamente, bihurgailuek emon desaten soporte hori. Zer egin genezake sarearen erantzuna hobetzeko? Hau ziztu bizian ari da aldatzen, adimena. Beharko dute sarek orain erakutsi duzun edo marraztu duzun panorama horri erantzuteko. Bai, sistema tradizionalarekiko desberdintasun nabarmen bat izango dela elementu kontrolagarri askoz gehiago egongo direla sarean. Bai, sareari adimenak gehitzen bagabiltza, elementu horiek modu eraginkor batetan kudeatzeko. Beste gauza bat, behar bada, zeharkako elementu bat izango da, baina zibersegurtasuna, ez da? Bai, sekulako garrantzia izango da. Pentsatu behar dugu azkenian, geroz eta elementu kontrolagarri gehiago euki, geroz eta komunikazio sare gehiago euki, geroz eta vulnerableagoa izango da edozein zibereraso jasateko. Eta hori kritikoa izango da etorkizunean. Sare tradizionala aipatu dute hasieran, ez dakit trantsizio horretan zer puntutan gauden? Nik esango neuke gaudela paradigma aldaketa horren erdian. Hortxe gaude beraz, momentu garrantzitsu batean, historiko batean. Nire iritziz bai. Orduan, gabiltza, oin momentuan aldaketa sakon batetan. Sare elektrikoaren ezaugarriak goitik bera eraldatuko dituztenak. Eta hortxe zaudete zuek? Eta hor gaude gu, orain dela urte batzutatik ikertzen, elementu horiek ahalik eta modurik eraginkorrenean erabiltzeko. Oso ondo, eskerrik asko eta zorte hon esango dut ez da. Mila esker, badaukagu lana, bai. Itsason gaude. Azpiestazio hau Gipuzkoako erdigune elektrikoa da nolabait. Azpiestazio honek ditu atzean dugun 400eko parkea eta beste aldean dugun 220ko parkea. 400koa energia kontingentea handiak ekartzeko da. Eskaria handia baita eta beste lurraldeekiko mendekotasuna handia baitago. Eta 200koa une jakin batean hornidura elektriko hori behar duen Gipuzkoako sare elektriko guztia hornitzeko. Laurehuneko eta 220ko azpiestazioen arteko lotura transformadoreak dira. Makina hauek dira 400.000, 220.000 bihurtzen dutenak. Hala, Gipuzkoako industria azpiestazio horretatik hornitzen da, eta era berean inguruko banatzaileek energia hori hartu eta gure etxeetara banatzen dute. Denbora errealeko elektrizitate eskaera ez da inoiz konstantea. Makina sorgailuak autorregulatu egiten dira eta automatikoki etengabe sortzen duten energia kantitatea egokitzen ari dira eskariaren arabera. Azpiestazioa osatzen duten piezen xehetasunak ikusteko, uste dut baliagarria dela lehenik eta behin etxean nola dugun irudikatzea. Honek funtsean berdin funtzionatzen du. Ekipo garrantzitsuena etengailua da. Etengailuak korrontearen pasabidea ireki edo eten egin behar du. Zirkuitu laburreko korronteak ebakitzeko ere gai dira. Linea elektrikoan akats bat dagoenean, normalean korronte handitu egiten da. Beno bada, gailu horien bidez, ireki dezakegu zirkuitu labur horiek. Kaxak barruan malguki batzuk kargatzen dituen motor bat dauka, eta malguki horrek mugitzen du transmisioa, eta ireki eta ixten du etengailua.
Hango ekipoak ebakigailuak dira. Ebakigailuek begibistan uzten digute ebakidura bat dagoela. Mantentze lanak egiten ditugunean, begiz egiaztatu behar dugu instalazioa deskarguan dagoela, hau da, saretik isolatuta dagoela. Hirugarren pieza garrantzitsu bat intentsitate transformadoreak dira. Ekipo horien bidez linean doan korrontea neur dezakegu. Oso garrantzitsua da beraz, neurketa ekipoak babesteko intentsitatea jakitea eta potentziaren balioa izatea, sarea optimizatzeko. Beste ekipo garrantzitsu bat ere badugu, tentsio transformadorea. Beti linea irteeran kokatu da dago. Han egongo litzateke eta erakusten digu linean doan tentsio magnitudea. De tensión que está circulando por la línea. Siempre tenemos en la entrada y salida de las líneas. Lineen eta transformadoren sarreran eta irteeran tximistorratzak ditugu beti. Tximista batek eroale bat jotzen badu, korronte hori lurrera eramaten du eta instalazioaren gainerakoa babestu egiten dugu horrela. Tximista azpi estazioan sarrez dadin. Dentro de las subestaciones ese rayo. Azpi estazio osoa, azpi estazioaren inguru guztia, sare ekipotentzial baten gainean dago, edozein elementu mekaniko sare horretara konektatuta dago. Hala, ekipo guztien arteko konexio ekipotentziala lortzen dugu. Eta linearen batean akatsen bat badago eta akats hori sarean sartzen bada, ez litzateke tentsio arriskutsurik egongo hemen lan egiten duten pertsonentzat. Egitura bat ukitzen badute adibidez. Lareuneko parkeetan, tentsio eremuan sartzeko gehieneko distantzia 7 metrokoa da. 220koan 5 metrokoa izango litzateke. Horrelako instalazio guztiek kontrolatzeko 3 modu dituzte. Lehen modua teleagintea da, eta ekipoa kurrutitik maniobratzeko aukera ematen du. Gero, bigarren modua da azpi estazioaren eraikinean bertan, kontrolerako ordenagailu batekin, bertatik kontrola ditzakegu ekipoak. Eta kontrolerako 3. modu bat dago, aparatuan bertan, baina aldela ez dugu modu hau erabiltzen. Azpi estazioaren kontrol eraikinean gaude, kontrol gelan, zehazki. Areto honetan, azpi estaziotik iristen zaigun informazioa jasotzen da. Adibidez, etengailuen, ebakigailuen eta abarren posizionamenduak. Lineako irtera bakoitzaren neurriak, babesek bidaltzen diguten informazioa eta ekipo bakoitzean egon daitezkeen irregulartasunak ere jasotzen ditugu. Eta egitura honetatik, hau da armairu honetatik, azpi estazioko ekipo bakoitza urrutitik kontrola dezakegu. Lareuneko parkerako armairu bat dugu eta 220ko parkerako beste bat. Azpi estazioaren garunaren gixako bat izango litzateke. Ondoren, ekipo horiek guztiek informazioa bidaltzen dute Madrilgo gure kontrol zentrora. Voleibolean jokatzeko ere sarea ezinbestekoa da. Hemendik aurrera, robotak ere beharko dira agian entrenatzeko gutxienez. Japoniako unibertsitate batek garatu du gailu hau jokalarien errematea lantzeko. Eskerrak, gero partidak gizakien artekoak izango diren, makinak beti irabazten baitu. Datorren astera arte, agur!